Garai ilunetan kantarik izango ote den galdetzean, erantzuten zuen Bertolt Brechtek baietz, izango zirela kantarik. Garai ilunetan. Ereserki berrien beharra nonaitik aldarrikatzen den garaiotan, ezinbestean datozkigu galderak. Zeri egin ereserkiak porrotaren garaian, zein dira musika politikoaren ertzak gaur egun. Balio aldi dute aurretik egindako molde gaurkorako eredu bat sortzeko. Garai ilunetan kantarik izango ote den galdetzean, erantzuten zuen Bertolt Brechtek baietz, izango zirela kantarik. Garai ilunetan. Ereserki berrien beharra nonaitik aldarrikatzen den garaiotan, ezinbestean datozkigu galderak. Zeri egin ereserkiak porrotaren garaian, zein dira musika politikoaren ertzak gaur egun. Balio aldi dute aurretik egindako molde gaurkorako eredu bat sortzeko. Garai ilunetan kantarik izango ote den galdetzean, erantzuten zuen Bertolt Brechtek baietz, izango zirela kantarik. Garai ilunetan. Ereserki berrien beharra nonaitik aldarrikatzen den garaiotan, ezinbestean datozkigu galderak. Zeri